Gaurkoan berretsi nahiko genuke badagokigula bagoazela askapen prozesuaren baitan jauzi berri bat ematea. Argi daukagulako ez gaudela bakarrik gure proiektu politikoa diskurtsiboki defendatzeko, baizik eta gure helburu estrategikoak bururaino eramateko baizik. Horregatik guztiagatik, aurreko belaunaldien enbor beretik, euskal matxinadaren grina berriz ere bizkar gainean jartzea dagokigu. Gure ametsak eta ilusioak errealitate bihurtzeko borrokan jarraitzea dagokigu. Kalean, ikastetxetan, instituzioetan, espetxetan eta eragin dezakegun eremu guztietan. Esan bezala, gure askapen prozesua sendotzea dagokigu. Euskal Herri euskalduna nahi bai dugu biharko. Euskal Herri feminista, Euskal Herri sozialista, Euskal Herri zoriontsua, jende zoriontsuz osatua. Gurea da, gutako bakoitzarena erantzunkizuna. Guregan bizi da atzoko gazten gogoa, Euskal Herri aske eta burujabea irudikatzen duelako.